mehatzaritza, aizpeako meategiak. Zeraingo aizpea auzoko burdinaren lehenengo erreferentziak 12. mendekoak dira. Burdinaren mendian 200 galerietatik gora aurkitzen dira. Ikusmiran, han eta hemen. Lokomotora batek mendian zeuden galerietatik ateratako burdina biltzen zuen. Labeetan burdina prozesatzen zuten. Prozesu honekin, burdin karbonatoaren lehenengo garbiketa egiten zuten. Mila 1905 baino lehen jarritako aireko tranbia batek Kizkalitako Mea Mutiloako barrenolara eramaten zuen. Handik Mea, Konpainia Minera de Mutiloa enpresaren trenak, norteko burdinbideko ormaiztegiko geltokiraino eramaten zuen. Era batera edo bestera, enpresa desberdinen eskutik, 1942 arte iraun zuten.